Thank you.
Aukeri izango dan, benetan zentiuten datena, da ongo egunetan bizidotena, benetan zeuei ezateko aukeri azkana izango dan, edo ez horretxea txina olako pelmit, dena ezaten denpora guztin gauza bardine. Eta zoizionak, ze garaipen, egunero pasaten duen egun bakotxeko garaipen txiki bat ga lortzen Euskal Herrirako. Donostin azizan, azkegunin filosofisa hau, donostitxik ondarrure karri dau, eta espero, behin baino gehiagoetan inot, egun honetan deixe, espero ondarrutik Euskal Herrire zabaltzi. Konponbide gara xedalako, kartzelak utzitxo emirdoz, baina ja, eta horretako ezin jogelako onartu, beste Euskal Herritxa bat, berare kartzela sartzi. Hemendik enplazamendu, PNV-i, ja, erabakitzeko garaxea iakola, Espainin eskutik jarratxuko dabe, edo benetan Euskal Herrixan naxe, herritxarra naxe entzungo daben, eta aldaketin aldeko apostuango daben herrixaz batea, eta deseen herri arrez isan parte hartu nahi badau, ongi etorrixe isango dala. Zer ezango esa? Denbora guzti, baina... Bale, ondarruko herri arrezisega ezaten, baina ondarrun dan Euskal Herriko arrezisedala nahi dut argitxu hau. Ondarrun gazetxen, baina herri desberdinetatik pila bat jente torri de egunero, batzuk amentxedaz neu bajan itxan egunetik, baixakutik, eta bisotz-bisotzez ezkerrik asko, ze honetxeaz irudixaz gehatzen da, ez? Aurreko unkartzela erunitxuenin, inkomunikate honitxan, torture initxuen, eta unitzako da, ba, oxigeno bombona bat, falta hastan kartzela aldixai, eta neure bide militantiai gogorre usteko, ez da? Ezkerrik asko da noi. Aitxatute gero, aipamen berezixen nahi duten, beti, hortxeza zen, Richard Nausixak esango, bale, ez gaziko, zarrak, ez da izelago, Nausixak, azken finin, beti amentxeza zelako geuaz, beti barko bardinin eonga, unei gogorrenetan be, hortxe gonzaze, da bisotz-bisotzez, Euskal Herriko nauzi guztioi, ezkerra nahitzuet eman, zazken finin gutzat eredu izan zaze, ez? Isi-isiik egunero erakutzi zuelako hortxeoten. Da, bueno, baian nahikure txapaik, ez? Hauxela erantzune? Eta hala, erromesi kamen behiaz egin gora, hala, arraine, dantzak, eta ez da izerdazela, eta Estefaniak bisaltzetsu zenin, ertzainak, ero, bueno, besti bisaltzen bara, Guardia Zibilak, ero, Polizia Nazionalak, ero, nahi daren guztik, hausera latopako erabena, herri oso batek, erantzun gotzalako eraso honei. Beste bai, izto, eh?
Bakoitzak, apikokoak, dira guztiak, inoiz ditan.
Igual lo entendió, ¿eh?